Mugimendua, higidura, sutukua, mugiera, higikera, higikuna, mugida. Pentsa dezagun, sorkuntzako momentu horretan, espermatozoidearen ibilbidea, obuluaren garapenea. Haurdunaldiko hilabeteetan, erditzea, bularra xurgatzea, esnea sortzea, ingurunarekin harremanetan jartzea, gure gorputza ezagutzea, ingurua, ingurukoak, hilarte, mugimendu konstantean gaude, fizikoki, afektiboki, ingurunarekiko. Unibertsoa, izarra, izarrak, planetak, ilargia, lurra, ura, airea, argia, pertsonak, behar fisikoak, behar afektiboak, sentimenduak, errotazio eta traslazio tengabe bezain infinituan bizi gara. Gure burua den igirduran bata, izarren den argiaren baitan bestea. Banakakoa, binakakoa, planeten artekoa, argiaren eta biziaren baita. Dibertsioa eztea da, edo eztea dibertsioa da? Errutinatik kanpo egon behar du eskolak. Azperra eta gauza zein egoera aspergarriek ez dute lekurik eduki behar hezkuntzaren mugimenduan. Ez lukete lekurik izan beharko gure bizitzan eta gure eskoletan ere. Gure, zure, nire, ire, haren, haien egunerokotasunean. Pertsona orok irri, maitasun, argia beharrezkoak ditu bizitzeko, garapen integral eta osotasuna izateko. Eskola batean gauza asko gertatzen dira egun bakar batean, aste batean, kurtso batean. Eskola batean mugimendu ugari gertatzen da, berebiziko azkartasuna eskatzen duena, aurrikusi ezin daitezken momentu eta gertaerekin, historio eta historioekin. Lehen orduetako argipiztea ikasleen harreratik gauen garbitzaileak argiak itzaltzen dituen momentu horretan arte. Zer ez da pasatzen ere horretan? Komunitateak gara eskolan, mugimendu, tempo eta doinu ezberdinak ditugunak, baina denok goaz denboran aurrera. Azkartasunean, eskola, sarritan, arrastoa uzteko zailtasunak dituen komunitatea da, baina ezkortasunean ezin bizi, eskolak bere horretan barraskiloak uzten duen aztarna behar du, ez igelak salto egiten uzten duena. Ikaste hitzak hauxe dakar, ikaslea naiz, ikasten dihardut, gehiago jakin nahi dut. Hau gertatu dadin, ezinbestekoa da mugimendu intelektuala izatea. Poesiatik musikara, historiatik arkitekturara, sukaldearitzatik zientziara. Zer egiten dugu? Zertan aritzen gara? Zergatik? Nola? Norentzat? Zer lortzeko? Lortu dugu? Zerbait egin dezaket? Gu, eskola egin eta bizi dugun guztiok etengabeko mugimenduan gaude. Aditzen eta aitzen aritu behar dugu. Ikasleen hots, eskolak dituen benetako protagonisten, prozesui so, aprendizaiaren inguruan gogoeta egiteko. Hala jokatuz, irakasleon rol horrek aldioroko ikertzaile egingo gaitu. Hezkuntzak aurrera egin dezan arriskatu behar du, mugimendua behar du. Proposamen berriek bere horretan badote eskola bizirik dagoela frogatzea, eta esperimentatzea, jolastea, jokatzea, munduratzea dakarte. Handi, txiki, ertain, seriotasunean zoro,
zorotasunean zerio.